Gaurkoa ikasleen eguna izan da Durangoko azokan eta gune desberdinetan eurei bereziki zuzendutako edukiak eskaini dituzte. Kabian gaude une honetan eta bertan mugikorrak segurtasunez erabiltzeko ikastaroa ematen ari dira Gorka Julio eta Maite Goñi. Sartu irteera bat egingo dugu. Maite Goñi, neska mutiko gaztei aplikazioak nora erabili eta baretzen mugikorra segurtasunez nora erabili erakusten, ez da lan erresa, baino beharrezkoa. Bai, ez da lan erresa eta gainean ikusten eta aholku guztik ematen direnean eta gauza guztiak, eak ere askotan paso egiten dutela, ez? Eta saiatu geha, modu ludiko xamar batean, ze garrantzitsua da propaganda iristen danean ez klikatzea batzuetan, edo mugikorrean deskargatzen dutenen aplikazio bat zer kontuan izan behar duten esatea. Eta gero ja bigarren zatian izan da aplikazio txiki bat nola sortu, ez? Suziriekin da ibili geha. Ze hau oso bizkordoia, guraso konturatu orduko badakiteia mugikorra erabiltzen, eta horre adi egon behar dugu, ezta? Bai, mugikorra erabiltzen ez dakit ondo erabiltzen bai, baina ez dakit ondo erabiltzen. Bai gurasoek eta bai ikasleek edo seme-alabek jakin beharko lituzkete hainbat oinarrizko puntu, ezta? Mugikorra hauek esan digute, oraintxe bertan, 10 urtekin bazuten, 10 urte da media gaur egun, ezta? Eta gero kontuan izan behar da, ohiko tresna bihurtu dela. Eta orduan tresnak ere baditula bere bi aldeak, ezta? Alderdi ona, ondo erabiltzen balima da, eta beste alderdia ezain positiboa, ez balima da erabiltzen pixka bat zortasunez, ez? Zuek zuen aletxoa ipini dozu hemen azokan eta pentsatzen dute ikasiko zutela, zer? Bai, nik uste dut alare nahiko sentsibilitatuta etortzen diela adin hauetan datuen kontu horrekin ez ematearena eta hoi dena, ez? Hori horreaino iristen geha, baina gero ze probetxoa atea daiteken, gure helburu da hori ez, irakaskuntzarako oso baliagarria izan litekela tresna, eta hori saiatzen geha pixka aldarrikatzen, ez? Oraintxe bertan eskola guztietan debekatuta dago mugikorra erabiltzea eta bitarten ordenagailu bada, ez? Eta beste alde batetik ordenagailuak erosi eta erosi egia agian jakin beharko genuke etekin pixka gehixo mugikorrei ateratzen. Oso ondo Maite, eskerrik asko, urrengo taldea datorreta. Bai, guantxe datoz beste. Eskerrik asko, animo. Bale, gero arte. Hau da gure mundua nahi duten modura, inertziaren jokua. Hau da zure mundua, jada bideratua, ta ideiak arrastaka. Hau da gure mundua nahi duten modura. Irudienean ere ikasleentzako tailerrak egiten ari dira, bikoizketa tailerrak hain zuzen ere, eta oraintxe txanda Baionako ikasleentzako da. Ze ikastetxetik zatozte, gaixo? Kaixo, benatxetxe bari izan Baionatik. Orain bikoizketa tailerra, zer da bikoizketa tailerra? Pixkatzo zer jakin duzu aurretik edo? Iduriz filma bat pasako dela eta guk beharko dugula inglesez dena edo guk eskolatu dugu. Interesgarri iruditzen zaizue? Ikasteko, gauza bat gehiago? Superzaiak jainkoa, zuk ere ez dakizu. Zuk ere ez dakizu. やはり予知夢が間違っているので。 Ni inoiz ere enago oker! Bazate, sarri gaine. Azkenean espertu egingo nauzula. Vegeta, hori isiltzeko agintzen dion gizona. Nora Hau jaunpilz da, eta... ルイスと申します。 Irudieneatik ahotseneako karpa txikira etorri gara, izan ere hau ere jendez gainezka dago, ikasles gainezka dago, eta aurkezpen bat egiten ari dira. Kasu honetan, Gorka Belaskoren gaur egongo behiak behin betiko hausnarketa liburuaren aurkezpena. Sartu egingo gara isil-isilik. Diseinuaren aldetik, nire itzabete izan da. Kabian ahotseneako karpa txikian eta irudienean ere izan gara eta ikusi duzue gaur ikaslei zuzendutako ekintzak direla gehien bat. Jarraituko dugu gure ibilaldiarekin.
Bakelite taldea zenuten hori, azeriak aurkezten ari da ahotsenean eta hemen berriz, Amadea digi saio egiten ari dira Azoka telebistan. Publiko egoteko aukera dago Azoka telebistan aurten, zuek egon zarete ez da horre xerita? Bai. Eta ze saio aukeratu duzuen? Abeslari batekin hitz egitea. Eta gustatu zaizu esperientzia? Bai. Nondik etorri zarete Azokara? Gara Durangokoak. Durangarrak zarete? Bai. Zuri gustatu zaizu telebista saioan nola egiten den ikustea? Nire lehenengo aldia izan da, baina bai, oso polita. Eta zerke deitu zuen atentzioa musikariak berak, telebistak nola funtzionatzen duen, zuen burua agertzea pantaila handian? Gure burua agertzea pantailan gehieneko, bai. Bueno, eta orain, bultatxo bat eman behar duzuen, zer erosi edo beste abeslari batzukin egon, idazle batzukin egon? Bai, argazkiak atera abeslariekin. Eskerrik asko ondo bukatu? Bale. Tira, eta hemen postuetan landalan ari direnekin ere egon nahi dugu, zelan joan da goiza? Bueno, aurko goiza izaten da nahiko, ez baretsua, salmenten gatikan bai baretsua da, baina berez da buia eta buia ume asko tortzen dielako, baina gehien bat umeak edo irakasla galdezka edola, baina karo, ez datoz gurasoak, ez datoz lan eguna da, ez? Eta orduan da alguna arraro bat. Tira, zuek pixkat denetari daukazue, urtero moduan, zer da jendeak egin eskatzen duena? Baia esan da, segun zein datorren, badaude guraso asko hori jolastaier eta kontu txikiak dielako ume txikiekin aritzeko jolasten edo min hartzen duten erako eta hola, eta orduan horrekin bai opari moduan eta beste batzuk ume txikia dakatelako edo dena delako. Gero beste batzu bai jadia irakaslentzako materiala dienak, kuadernotxoak ere jendea eskatzen ditu, eta gero ipuinak umekin datozenak eta ere bai. Zein izaten da egun fuertena, Azokan? Jo, nik esango nuke azkenengo eguna izaten dela. Estelena? Segun bat tokatzen da, baina nik uste dela subia baldin bado, azkenengo egunean jendea bueltan datorrela edo nola bait zubia kanpoan pasadulako, eta orduan batean egun hortan jende guztia Durangora etortzen da. Bueno, eskerrik asko, eta lau egun hementxe egongo zarete, beraz animo. Bale, mila esker. Bareto nagusiare badago hemen landako gunean, erdi-erdian eta une honetan hitzaldi bat egiten ari dira. Lanbide heziketa euskaraz heziketarekin lotuta nola ez, gaurko saioa hemen, areto nagusian. Gizateria, ezaguazkida, begirunean, errespetua, adoio zerrekin bazk. Ikusi duzu, talde handi xamar bat argazki ateratzen hemen ahotsene aurrean, nungoa zarete? Musika estolakoa. Bilbotarrak? Bai. Eta argazkia zertzen, agurreko argazkia edo ongi etorriko argazkia edo? Agurrekoa. Bai, bazoazteia? Bai. Ze ikusi duzue? Liburuak, diskak, denetarik apuruak. Gustura egin zarete artistak eta ikusi dituzue? Bai. Zein adibidez? Zianeko etorri nahiz ikustera, baina azkenean ez dugu numero ikusteko, baina, bueno. Beste batzuk ikusi dituzu? Bai. Gustura orduan merezi du Durangora etortzea? Bai, ni urte etortzen naiz bat, eta orduan. Oso ondo, buelta on? Bai. Eta urrengora arte? Black euskaraz, adoio zerrekin bazk. Adoio zerrekin bazk.